Egunon, Marie-Christine Elizondo izena dut, eta Urruñan bizi naiz, baina Arbonan sortua eta aspalditik militantea. Nere lehen urratsak egin ditut Matinkarreren ahastuak segituz, ahantzula eraiki behigi nuen denen artean, lehen gau eskola, ipajaldekoa. Eta gero ezkondu naiz Urruñan, laborari batekin. Eskuara beti erabili dut, familian, burasuekin, aita tamarekin, baina aita txitamatxekin ere, senperen, kamieta basegian. Urruñan etorriz gehoztik, beti nire militante urratsak segitu ditut. Lehenik erritarrak taldean sartu bainaiz, unat etorrita fite. Eta gero, laborantzan hasi naiz nire senajarekin, eta hor ere nire militante urratsak segitu ditut, elben sindikatuan parte hartuz. Hor, ohartu gira hemen eskualdeuntan ahazo gehienak lujari lotuak zirela, laborantza luja desagertzen ari baita, bideen ahazoa, autopista, bai AHT, bai etxe eraikintza, eta beraz, elberekin bojoka batzuk ere manditut, eta gaur beste bojoka bat, beti bojokan gira, baina bizia hola da doaike, beste bojoka bat AHT-arena, gure basegia unkitua izanen da, pasatzen balin bada, agian ez, baina Urruña, lagitua eta eskualegi guzian ere ustez. Eta hor, galtzeko gehiago dugu irabazteko baino. EH Baien parte hartzea niretzat naturala da eta logikoa. Erematen ditugun gaiak nire biziari zuzenean lotuak dira, Euskara, AHT-arena, instituzioarena, denak lotuak dira, eta nire ustez guk, gure boza, eta errian nahi dena, nok ere manen dugu gu baino bekio Pariserat. Eta badu luzaz, batean eskuina eta beste aldetik frantses eskerrak poderea dutenak, eta zer ekarri dute orain arte, gure galdereri zer erantzun ahonguti. Lortu ditugun guztiak, nire ustez, gure bojokari esker lortu ditugu. Beraz, ez trompatu, EH Bai buzkatu.